pues lehenengo ze hasi ginen pentsatzen pues ia nortzu garen 2001ekoak ze azkenean saia da hemen txefoetan badago azke jende asko ez dugula guk ezagutzen adibidez eta naiz eta Orduñakoak ez izan ba batzuetan egiten dute kintoak eta bueno joan gara kontaktuan jartzen eta talde bat osatu genuen. Talde guztiak ditugu ja prestatuta eta dena eta ba beste urteak bezala. Ez dago ezer ezberdinik. Azkenean da tradizio bat, baina bueno, jan da aldatuz, ez? Gaur egun ez da berdina lehen izan zena. Baina bueno, transmititu digutena da ba kantatzeko eguna ba oso egun berezia dela guretzat. Ondo pasatzeko, azkenean lagunak hemen badituzu, ba, jarraituko duzu mendik ateratzen, eta azkenean kontaktua ez dugu galduko gehienok. Eske Urduña txiki, herri txiki bat da, eta egunero, ia egunero ikusten gara, eta nik uste dut, ia guztiok mantenduko dugu harremana.